Aupa Galarta, Mandapea, Tipitapa, Urtzane! Bueno, eta arena guztan ikusten duguna, eta nire ama, eta hainbat, pertsona aekan ari girela euskara ikasten. Bere, euskeraz ez jakin arren, gu euskeraz, joan bertan, euskara ikatzera eskolara, eskerik asko, ikasten ari zareten guztioi, mila esker! Gora aeka! Gora korika! Eta biba zue, eskerrik asko Meatzaritzaren museoa, Gaiarretamendi taldea, Goio, Aimar, konpainia, eskerrik asko musika eskola, mila esker, benetan beti duzuen konpromisoagatik. Eta egingo dugu gauza bat. Hau dago, lekuko aldaketa. Bueno, hemen daukagu Martinetxearen kilometroa. Aupa zue! Aupa Martinetxea! Astindu horiek! Astindu dira horiek! Inoez delako idea, aupa zue! Ederra jakitea euskarak ez dituela mugarik, eta mundu osoko pertsonak dira ongietorriak euskarara. Eta ikustekoa da, Martinetxean aekan klase batzuk ematen ditu euskarara hurbiltzeko, eta eskerrik asko zuei bertaile haietara apuntatzeagatik eta euskarara hurbiltzeagatik. Mila esker Martinetxea! Apa ezagu, apa Juan, eta aupa kolektibo talde feminista egin daukagu. Emakumeak eta euskara lehenengo lerrora. Eta euskautak ere bai, euskautak Martinetxea eta talde feminista, eskerrik asko zeuei, txalo lero bat guztientzat, guztiak behar ditugu. Ikore, aupa ezagu, aupa Juan, lekukoa gora! Hori da! Eta pankartan emakumeak ere behar ditugu. Hortaz, emakumeak aurrera lehenengo lerrora. Etorri, hartu pankarta. Guztiona da. Nikol, zut, las carreras eraino egin barko duzu, Bai, venga, Meatzan eskautak hartu du lekukoa. Bueno, egingo dugu osatzen eta batirtze? Bai, vale. Begiratu, mesedez, hurbilan dituzuen pertsonak, oie guztiak euskaltzaleak dira, euskaraz dakite, edo belarri prestak daude, aho biziak, az gaitezen haiekin behintzat lehenengo hitza egiten euskeraz. Bai, begiratu zuen albokoari, eta horrekin egizue euskaraz hemendik aurrera, bai? Erroka egingo dugu? Bai, korrika mugarri izango da! Korrika llegatzen delako gure bihotzetara, emozioetara, eta horrelakorik ez dago, hori bezalakorik ez dago. Eskerrik asko, Abanto, Gallarta, San Fuentes, las carreras era bidean, hau zoragarria da, jendetza dago! Aupa lekuko hori gora, Meatzan eskautak! Aupa gazteria! Eta talde feministak hartuko du oraingoan lekukoa! Euskara, korrika, Euskal Herria, feminista izango delako, feminista espada, euskaraz estelako izango. Aupa, talde feminista, biba zuek! Bueno, eta ez du aipatu, baina Blankik gaur ospatu ditu bere 80 urteak, 81 bat eukiarren, ez da hor ikusten dut bere semea. Zorionak, Blanki! Aupa, korrika, tipitapa! Aupa zuek! Gora Martinetxea, egiten duzuen lana, aupa Meatzan eskautak! Aupa talde feminista! Bueno, aurten atako bat hartuko dugu, ezta? Bai. Luzetxoa egiten zen kilometro hau eta... Biribegonerik ez eta... Ba, ora, zuzenean egingo dugu. Horretan ere aekak laguntzen du. Eta Palestinako bandera asko ikusten ditugu, geure aurrak ere badirelako, Geure aurrak ere badirelako! Palestinarekin beti! Eta enten ez da ilegala, ongi etorri errefuxiatuak, bandera asko ikusten ditugu. Aupa zure! Aupa euskautak, aupa Martinetxea eta aupa kolektibo feminista! Hora zue! Aupa, azken metroak!
dute lekukoa, Galipa mendi taldeak, eta Itziarrek hartu du lekukoa, hautsoa sabelean duela, eta Hector eskutik daukala, hau pasue! Abanto eta zierbena berriro ere Bide bakarra hartuko dugu, bide bakarra, errail bakarra, bale? Hau Andrea, hau bode! Hau barikote! Galipoak ere, Euskara! Galipoak ere! Galipoak ere! Eta Galiparekin batera gure mendi zaharrak hartuko du lekukoa. Josek, Markelek, hortik ikusten dut Peio, jendetza dago, eskerrik asko, Lorrika las carreras era bidean dago!